Apirila da, eta kantarran eskola utzik dago. Joan dira irriak, joan dira jolasak, eta eskola triste sentitzen da. Bizarbeltz, kapitaina maltsurrak, kantarranako altxorra lapurtu nahi du. Zoazte piratak eta altxorra nireganatu. Arantxa Gursango marinela, Susana Txakurgorri marinela, Elena Begimotx grumetea, Nerea Mrs. Frog grumetea, Ainhoa Begiurdin marinela, eta Maia Moxolo grumetea. Kantarrana eskolan agertu dira altxorra bilatzeko. Begiurdin marinela berehala topatzen du zer mugitzen. Zatozte, zatozte! Kutsa bat saltoka topatzen dute pasabidean. Altxorra izango ote da? Dino Gursango marinelak. Baizera, altxorra, soinu horik ez di altxorrenak. Ea zeo zer jateko den, gozeak amorratzen nauta. Soinu horiek, akabatu egingo ditut. Ez da altxorra ez, katxalinda, triste dagoela umerik gabe eskolan. Igela madarikatua, akabatu egingo du. Txakur berde, topatu dugu altxorra? Moxolo alproja, egunen batean, akabatuko zaitu Txakurgorri naizela. Etorri, zeo zer ikusten dut pasilloan. Ez dut uste oraingoan altxorra izango denik. Ikusiko dugu. Ara, zer da soinu hori? Ardaua izango da, seguru. Baina altxorra eta ardaua topatu beharrean, umeen arrainak agertzen dira triste. Hauek bai jango nituzkela ni. Zelako gozea. Eta jaten baditut izkutuan? Baina, txakur berde, topatu dugu altxorra azkenean. Moxolo memeloa, akabatu egingo zaitu benetan. Zatozte, beste gauza bat ikusi dut. Liburuak dira Gursango, ze hasiko gara irakurtzen orain? Umeen ipuinak topatzen dituzte piratek, hautsez beteta. Oie jateko ez dira izango, ezta? Hau gozea, hau. Zelako sortea izan dugun, eramango ditugu itsasontzira irakurtzeko. Irakurtzeko dino bestea. Baina altxorraren bila etorri gara. Anda, oraindik ez dugu topatu txakur berde. Ezin du jasan, alploja lelo hau, egunen batean, akabatuko du. Oraingoan, bai. Arrazoi dauka, izugarria. Primeran ekipo, orain bazkaltzera. Lan bikaina. Ez dakitze topatu dugu, zupa txakur berde? Arna sartuko dut bestela, akabatuko dut. Altxor miragarria topatu dugu ekipo. Begiratu barruan, umeen argazkiak agertzen dira. Noski umeak, zuek zaretelako eskolako benetako altxorra. Piratak, gozen!
saltzeko egurrezko zangoa suntxitu delako. Ontzi ederra nuen maztagorak eta belakaizez beterik. Zorionak piratak, ikasi duzue kanterranako benetako altxorra zein den. Txakur belde, eta zein da altxorra orduan? Akabatu egingo zaitut. Baloa, badator gora, bera, eskuin,